Datorren aste artean inigo urkulloren gobernu taldeak inbertzio publikoa zehaztuko duten aurrekontuak aurkeztuko ditu. Honen aurrean EH Bildu koalizioa kritikoa agertu da aurrekontu hauek, EIOTak, PSEK eta PP adostu berri duten zer gaitunaren kopia izango direla aurre ikusten dutela argudiatuta. Aurrekontu hauek e, egingo diotela e, segimendu zuzena e, eh, hain zuzen ere, ba, orain egin den zerga politikaren eh, aldaketan. Hor, itun bat egon da, iru alderdin artean, eta itun horrek ez dio heldu benetan eh, sakonki erreformatzeri zerga politika. Murrizketak mantentzearekin batera, pobrezia areagotuko duten aurrekontuak izango direla salatu du koalizioak. Atzoko aleratu ziren langabeziaren datuak, egoeraren larritasunaren adirazgarri direla azmarratu du Laura Mintegia etxe bilduko bosera maileak, eta honen aurrean pertsonen premia laboral eta sozialak azetzen ez dituen aurrekontuak aurkeztuko direla salatu du. Pertsonei, espadiete ematen, soluziorik, beraie dauzkaten arazuetan, orduan aurrekontu txarrak dira ez dute balio. Are gehiago indarrean dagoen gobernua enpresarien alde egiten dagoela azpimarratu dute agerraldian. Konfebazki eta patronalari begira diseinatuko ditu aurrekontuak. Berriro ere. Honi geitu diote 2014ko aurrekontuek ez dietela hezkuntzan eta osasunean dauden behar zanei erantzunik emango. Zergaitik esaten dugu hori, ba PSE eta PPrekin sinatu duen itunak imitatu egiten duelako Espainian egiten ari den politika ekonomiko desastrosoa. Azkenik urku enplazamendu zuzena egin dio EH Bilduk eta buru jabetzaren parametroetatik herria eraikitzeko aurrekontuak behar direla gogorara dio. Aurrekontu hauek balio behar dute gure politika ekonomiko propioa egiten hasteko. Gure laintasunei aurre egiteko. Gure interesak babesteko. Bertan, Bertan bertokoen artean zer egin adosteko